Kaixo, fluxu magnetikoa zer dan azalduko dugu. Bale? Aurreko gaitan ikusi dugu zer dan fluxua eta fluxu magnetikoa ideia horiek berriro ekartzen baditugu, izango da, gainazal bat zeharkatzen duten indukzio lerro kopurua, edo zeharkatzen duen indukzio lerro kopurua, bale? Bale, indukzio lerroak gainazal batetik pasa egiten dira, eta horrek ematen digu fluxua, orduan, eremua, indukzio lerroak emango dizkigu, eta gainazalaren berri, bere gainazalaren diferentzialak emango digu, eta gero, egingo dugu integrala, gainazal oso horrekiko batuketa infinitua, bale? Orduan, fluxu magnetikoa izango da, batuketa bat, zeinetan kontuan edukiko dugu gainazala eta gainazal horretatik pasaiten diren indukzio lerroak. Vale? Unitatea, Weber, vale? Ez dut egingo klasean egiten dugun txistea. Baina honetan, gogoratzen badozue, aurreko gaian azaldu genuen eremu magnetikoan, eremu lerroak itxiak zirela. Vale? Eremu lerroak itxiak dira, badoaz, iparretik hegoaldera. Orduan, gainazal itxi baten barruan zenbat balioko du fluxua, kalkulatzen badugu, gainazal itxi batean fluxu magnetikoaren balioa 0 da. Baina ez dago arazorik. Kalkuloak egin ditzakegu eta ikusi dezakegu fluxuaren aldaketak nolako ondorioak ekarriko dituen. Venga.